Kaixo, zemuz geha. Pradales lehendakaria ikusiet esaten oinarte uste gendula mutilek sakila esoten hasila eta neskak bulba esaten du, bulba. Guztentzat horrean, zeu bai, bulba. Alu esan berrien edo, ez? Emakumezkuek eta hori kultura, reduzionista hori, esaten du reduzionista baina, ez? Okerra izango nuke ikuskera oker horri, ez? Baina ere murriztu egiten duen ikuskera horrek hori gainditu deula, esaten du. Behon daigula, behon daigula, behon daigula. Badago euskeraz ez gana ohartura egiten. Zer esan nahi duen, gehien bat ez dira hartzen, eta da izorratu. Izorra. Izorra da estropearse, fastidiar, esan duke, erabileran. Izorra da aurdun. Gelditzi, edo aurduntzi da. Emakume bat. Gara honin zeina aurdundukoan edo zein izurrakoan ez dakigu. Izbadago guzti honetzako. Azken egun hauetan gainea batek asko ibiltzezun eta jolasin ez, itorrekin ez, gixaixua. Gixaixotute gaude. Giza gaixotuta. Alaxe gaude. Espalmakiko semio alaba hasi izen deun. Benetan, izorraute gaude. Izorraute. Ezera egarra da unisex. Ila pandegilei, unisex. Izangoa, sexu bakarrako izangoa, ez? Ba ez, ematen dunez, bai gizonezko eta bai emakumezkuntzako danai otzitenetzako unisex. Behon daigula. Hau, goitik, elikatzen ez gara honin ez, goitik zuzenien zabaltzen nahi da, bastar guztieta, eta nahi dute dana zuntzitzi, eta ohartu gabe, tartekari guzti hauek, poltsiku beteta dauden hauek. Eta gure herriak egena poltsiku nahiko beteta hauek ez. Poltsiku gehiago bete ez, gisa esotzen ari gara, gehiago. Espagea ohartzen guzti honetaz, eta espagea beste bidemat hartzen. Beho daigula! Beka, zaitu gaitezen.